Maisu handi bat izango dugu gaur gure sukaldean, Rafa Gorrotxategi gozogile Tolosarra, bai! Liburu bat idatzi berri du Rafak txokolatearen gainean. Ameriketatik ekarritako azionen bitxikeriaz eta errezetaz hornitutako liburua da. Liburua eta beste gauza askori buruz hitz egiten dugun bitartean, bolatuak egiten erakutsiko digu gaur gozogile handiak, hau sortea. Gozogile sagazar bateko kidea da Kimetz Garate. Duela 100 urte inguru hasi zen bere familia gozogintzan. Gaur Kimetzen gozodendetako bat bisitatuko dugu, Getxoko Zurikaldai. Eta bere berezitasunik ezagunena prestatuko digu Kimetzek, gurin opila. Bilboko Gelatin italiar izozkiak dira dendako izarrak, baina izozkiak egiteaz gain sekulako gofreak ere egiten dituzte. Gaur norak gofrea janduia krema eta izozki bolarekin eskainiko digu. Maisu handi bat etortzen danean, bi gauza egin behar dira, ikusi eta ikasi. Adi lagunak. Bueno, lagunak, hementxe nago, posik, beste gozogile batekin, Rafa, ongi etorri. Ze karri guk hemen, zer dekao? Hode, gitarra, bolatu egitea. Bolatu egiteko gitarra, zen mitiko, txokolate bolatu egin, ez da? Aspaliko, zu galdetzen zu amuinei, bueno, amatxo galdetzen badezu igual ez dira ezagutzen, baina amuinak otako jende izarrak denok ezagutzen du zerra bolatu da. Nei, erakutsi zin hau egiten, Inazio, Azpeitiko egaina gozogetegikoak, bai? Mutil jatorra. Mutil jatorra eta artista pastelero. Eta gaur, hemen Rafakin, bolatu egin goitugu, txokolatia baitare, eta geho, bonboitxo bat. Adi lagunak, 100ko 100 gauta. Bueno, Rafa, bolatuak egiteko, nundik noa ebiliko gaitu? Basiki bi osagai oiru dazka ez da kakai honek, ez da? Zagat, uda azukrea eta arrautza pixka txuringoa. Vale. Zu hazi iguala arrautza txuringoakin. Vale, ni hasikonak arrautza txuringoakin, eta ere bai azukrekin ez da naztu erdet, ez da? Ondo naztu. Vale, ingo jo gorringo atea, ez da? Bai. Gorringo atea, eta ze, arrotu inbiardet o naztu bakarrikan? Ez, ondo naztu. Vale, ingo etena da, gorringo hemen jarri. Ez tekatio un dia jarri, bueno, gorringo. Bai, hemen gorringo botakoet bestea, txikira, vale? Vale, gero, berrera biltzeko zerbaitektako. Bueno, kontatu, nundik handator bolatua? Bitartean jarriko dugu hau. Martxan jarriko zuia. Uda, vale, hori da, eta azukrea. Hori da kazuela elektriko bat. Eta kazuela elektrikoak gozogileak asko erabiltzen dugu obradorian. Zeratikan, ez da gau sukaldarik bezala inbeste zuta, inbeste eta oso komodo dira. Eta garrantzitsu dira, azpitik borobilak diala. Azpitik borobilak dira, eta orduan ertzak eta ez dira peatzen hainbeste, eta asko ze errezago nazten da, krema pastelerak iteko, eta gauza asko iteko. Bueno, kontatu iguk, bolatuan historia, noiztikan jaten dira bolatu? Aspaldiko historia da, oso lehengo rezetak 1650 ja azaltzen die. 1600? Bai, aspaldiko naparran, con los escritos hoy, el bolao, el azucarillo, bai. Aspaldiko. Tamen oso, Euskal Herrian oso tipiko zan, beti txokolatekin. Beti txokolatekin, ez da? Alde batetik, txokolate berua, eta ondoan, baso, uda, azukaria bolatuekin, azukaria uda barruan sartzen da, ondo naztu, funditu, iten da erreza funditzen da, eta txokolatea eta uda freskua. Eta uda freskori gozua. Nik ustet hori izango zala leheno igual garai baten txokolatia hain gozua etzalako ebai? Edo ebai gozua zan txokolatia ia? Bai, txokolatia, hemen beti txokolatia ez diaten. Hemen txokolatia iten duk hartzen. Hartzen duk, gozoan tomar txokolatea. Ordo txokolatia lodia zan. Vale, empalagatu itezu no pixkate hortzetan peatuta gehatzen zan, da hor ura bihartan pixka bultatzeko. Itxura hortik natozten. Eta baita ere, bain etxe guzitan denok ezautzen dut Coca-Cola pedari eta bain baten etzeok, bakarri ardoa, sagardoa, eta ume bate, jote magea etxe bate, oroze goedaria, olako oparia bezala, uda, azukaria. Zer zan goxoki bat izango bazan bezala, no? Onda. Bueno, Rafa, eta hemen, adibidez, zu etorri zeak gaur honean bolatu gitea, txokolate itea,
baina zure liburu berria presentatzea, bai? Baita. Konta iguzu, bertan ikusiko dugu bolatuan historiare bai, edo zer topatuko dugu bertan? Dago, alako bai pintzela bat azaltzen da, mentzionatu iten, zeratik datu asko, aneotak asko, eta dena ezin da jarri baino, jarri pizkat itzen dugu bolatuen buruz, Vale. Bueno, eta esan dezun bezala, bolatua o leno txokolatia eran itezala, guain janitea, guain tabletan jatea, baina beti leno edan itezan, ez da? Ez, Amerikan beti izan da edate. Edari bat. Dakate, Amerikan 5.000 urte dakar txokolatea, beti edaten. Hone, etorri dela 1.540, 1.000 arte, txokolate beti edaten. Beti edaten, vale, onna. Rafa, eta hau zen musia, betu, jan nahiko txurutzen egia, baina gainuntzeko dana bota berrandiot. Dana bota berdu. Dana bota berdiot, vale. Trukoa dek, gero boltak egiten denean, ez dira erotzen. Orduan dago listo, no? Vale, ulertuta. A ver, jarriko jat, aurrena nere buru gainean, da gero zurian esan bernu baino nire atrebitzen. Bueno, Rafa, eta liburu berezi hortan, txokolate jartzeu, Rafa Gorrotxategi, mi pentsate txokolatian gauza historia asko torriko ala bertan, ez da? Bai, izan ez dia, nizetitzen de liburu hori ez dia nerea bakarrik. Dira gure Euskaldunen artean, gure historia, gure azpeitien bazeo, azkoitia markatu, los cabellitos de Azkoitia, el conde de Peñaflorida, la Vasconga de País, hori dana lotuta dago. Eta, badako anartean, hainbeste historia politxak, gugea, 1730 munduko konsumideak handienak txokolatekin. Benetan, hemen Euskal Herrian, Euskal Herrian. Eta oinarria Ameriketan dek txokolatiana, ez da? Hasieran bakarrik Amerikan, Mexikon. Gero Mexikon asko alde du produzioa, eta zan, lehenengo produktorea Venezuelak. Orduan Euskalduna jundia Venezuelara, eta aiatu dio konbenio bat venezuelatarrakin, 2/3 partes hango iten du txokolatea, posible da Euskaldunak honea ekartzea. Osa, irutik bi, ia dana, erdia baino gehiago honea etortzezan, Eta gaino gehiago honea. Ordu momentotan, gugean munduko hondinak. Bai, ama, ze gauza ona. Vale, bai, emateu suitzarrak diala, emateu frantzesak diala txokolate gidea, baina Euskaldunak behaiek baino lehen iten txokolatia, Bai. Hoi deko horia. Hoi behando hasi dira. Hoi guantxe, atzopasata ia, ez da? A ver. Bai, puntxo ondo da hartu ezu. Bidek. Aidek, ez da beste pare bat vuelta mango jo bazpare? Bueno, hola, ja ondo zeo. Ja ondo dago. Vale. Guan, utzi behar dugu hau, puntu hartzea. Vale. Zeuden, egun zenean, bata behar dugu, limoien irutxantxo. Vale, oza, hau garrantzitsuak, bueno, beti gozo gintzan, jendia esatu kantitatiak eta historia, temperaturak, ze garrantzitsua dian temperaturak, Asko. Orduan, iritsi behar du, 124 botako jozu limoi pixkat? Pixkat, ze bi irutanta o txorrota da txiki bat, bale? Eta gero, ze gehiago ingo dio? Itzen behar du, 29 arte. 129 gradu arte iritsi behar du. Orduan, geldituko ea zua, txuringo botako dugu honea, nazuko dugu, eta honea botako dugu. Eta honea botako dugu, eta hemen asko ingo pustu hori gertatuko, ez da? Baina, jose beste, hemen, bota behar du, glasa pixkat, Bale. Azukar glasa pixka botako dugu, ez pehatzeko edo erresago arrotzeko, ez da? Bale. Eta berdu, labana bat hau zatitzeko. Labana bat, nizko baietz. Hori izan maten dijoa? Ba, dijo, 110, dijoa. Ez que hori atento ibili biharra, batikan esateko, egun dago gaita ala, baina beste aldea baitzek bi segundu, eta ja goita sortzin dago. Segitu, nordun guk gure bai betiten dugu, egun dago gaita behatzian nahi bazu, egun dago gaita sortzin, ia itxaldu inbiar da. Bai, Hortxe, beste gradu bat hartzegu segituan, gabe. Eltzatze batzu ez dira batean gelditu. Osea, guandikan perola zua dakat, berua. Eta indarra daka, ez da? Egaina perola hauek elektrikoak, kiston indarra daka, Hauzak emengo Gipuzkoako inventua, hau bakarrik, hau salbak emengo jendea. Hau salbak emengo produktu, mundialak. Vale, eta hau noaino iritsi dian, kasuela hauek, Ez kaginak Euskal Herrin inventatutako dira, Hemen erruti, Vale, salbakuak. A ver, nola dijo, bai? Eguntamabi, zidea. Eguntamabi, badijo agoraka. Bueno, Rafa, eta liburu hortan, zu esan dezun bezala Euskaldunon liburua dela, ze gauza bakit, bueno, nik parte txiki bat indete, bai, errezeta bat eskatu zin hemen Rafak eta bertan nago, baina geho, ze guztua non, ze jenden importanten artian sartu diazun hor, Azkena etorriak emengo Euskal Herriko, Gipuzkoako izarrak, Euskal Herria, Bitxelinen, eta gero badago bi japonesak, belga bat,
eta nola ez pagotorre lanka, konfitura bezala. Ona, katalana. Eta bertan, zen errezeta mota topatuko ditugu? Daratik dago bomboia, trufak, baitare, badaude, hemen Euskadi oso tipikoa zen, kazak, olako ligerrak eta usoa. Eta horre beti txokolatekin. Eta olako japonesa bat, eta Pedro Zurijana indu olako gauza bat. Ja, hone ya dijo, egunta, hogeita, lau. Egunta, hogeita, lau. Vale. Limoia, guan limoia. Bakarrik, olako irutxentxo, Vale. Vale, nahiko. Vale. Osondo. Eta guen itxo bierden, da hogeita behatzira iristia. Vale. Eta Pedro Zubijanana esan dezu hor? Bai, hildu platera bat, eizakin, hemengo oso tipikoa zanez. Dago, rezeta denatikan. Baina, askotan, txolatiko liburua badaude rezeta pilo bat. Eta liezunen beste rezeta nahi duke jo, historiak, hemengo gauzak. Vale, ze gauza ona. Zure rezeta bai hor dago, daude amalo rezeta dana oso dana puntxakoak, ez da? Nik nekan honena eraman izun, nekan honena, Rafa. Bueno, hoi listo dago. Bueno, baina atento, hau inbierda momentuan, eta momentuan ez badaiten, liada. Hola, glaza, holako kutxara bat, tanto bat. Vale, hoi nahiko? Baina arrotu ingo, ez da? Bai. Du. Epa. Gauzana, horrenekoa, Guain arrotu da, guain jetxiko da, eta gero hemen berriro arrotu bihar du, ez da? Vale, eta hori guain zenba denbora la vueltak ematen? Hemen, hola. Bai, minututxo bat, hola, no? Tita batian. Gizon, igual. Vale. Eta hau esate duen, hau gozo gile askok erosite zuen. Zergatikan, oso zaila da lako itia. Ez da beti ateatzen. Eta behitu, hau botako du horrela. Behitu ja zida arrotzez, behitu nola zidan. Betu nola soflatzen nahi da. Betu molatu, ze politak. Ze politak, Rafa. Artista hutza haiz. Niretzako hau. Ze gauza polita. Ze gauza polita. Eta geho? Hemen hau zaiana da, dana berdina getatzen. Karo. Oide zaiana. Karo. Baina, hau polita eta. Atea zaik dikain. Vale. Beti hain ondo atatzatzen. Ez. Ze ondo. Eta behitu lagunak, behitu zazue lagunak. Ze da hon. Jak, azala gogortu zaio, behitu. Baina utxin behar da, lasai, ondo gogortzia. Eta behitu ze bolatu politak. Ai, ama. Eta hau da, azukre gutxi, baina alde berdian bakarrik azukrea da. Ur baso batian sartu, eta lehenoko Coca-Cola, Eta bateko Coca-Cola. Ze gauza ona. Bueno, bolatuak prest dazkau, hementxe utziko ditugu ostutzen gogortzen leo txukun ateatzeko, eta bitartean jungo gea beste gozogile mitiko batena, Zurik Aldai, bakizue, Bizkaian, eta zeingo igue, bertako pila boilitua mantekilena. Oazen ikustea. Luzatu dinegu, ja neurri berean dakagu guztia. Urino pila bizkaitarra da, beste toki batzutan ere bai egin dituzte, Madrilen saiatu dira egiten, ez dute puntua harrapatu. Errezetan ez dago sekretua. Errezeta edo nor jakin dezake errezeta. Da errezeta hori erabiltzen jakitea.
gauzak dino, bere garaian gozo Jesuso bat etorri zela Bilbora, gurin krema sartu ziola, eta, bueno, hortik hasi zen gurinazko pilaren asuntu guztia. Gurino pilak egiten ditugu rektangularrak. Beste toki batzuetan goleatzen dituzte, bi tamaino egiten ditugu, txikia eta handia. Gurino pila mosten ari gara, hau dira tamaino handiak, eta gero, hemen adibidez, aterako ditugu txikeak. Egun hon batetan egin ditzakegu, pues ez dakit, 200-300 opila, bai, soberan, bai. Gero honetaz aparte, egite ditugu, guk esate dituguna, gurino pil XXL. Horre, on daitezke kilo batetik, 2 kilora. Opil horiek erabiltzen ditugu, normalean guk lan egiten dugu gelatirekin, berak izoskiak egite dizkigu dela, eta egiten du gurino pileko izoski bat. Atzarrira eramaten ditugu opilak, baditu kasuak ere bai estatu batuetara adibidez, Suizara ere bai boioak eraman ditugu askotan, Galiziatik eskatzen digute boioak. Orain boioa, hemen sartuko dugu, fermentadoran sartuko dugu. Hemen fermentadoran egon behar da 5-6 ordu fermentatzen. Eta beste kuriosidade bat, Euskal Herriko gozogile guztiak elkartzen, bere garaian egin genuen Picassoren Gernika, txokolatez, tamaino naturalean, Parisera joan ginen, aurkestera, txokolatez munduko feririk garrantzitsuenera, eta horrego ginen. 5 ordu pasa ondoren, ja gure gurino pila badazkadu fermentatuak. Orain, arrautzarekin margoztuko ditugu, dore kolore hori ateratzeko. Orain inber duguna da, azukrea jarri, erdik aldean, polit-polita gehatzeko gure gurino pila, eta ja, labera sartuko ditugu. Bueno, 8-9 minutu ondoren, ja labetik aterako ditugu, eta hemen dazkagu, gure gurino pilak, egosiak, erditik zabalduko ditugu eta gurinagaz jarriko ditugu. Bueno, Joseba, hemen dakezute gure gurino pilak eta badakizuten. Nahi duzutenan etorri alzaete, zurik aldein negurira, hemen egongo gara Negurin eta Portugaleten. Ikusi arte, venga agur! Hau, Pakimet, artista hutsa haiz, ze gauza ona, Betiko pasteleia, ze mitikoa, betiko opila, geho, Karolina, ze gauza klasikoak, Gauza gozuena, betikoa. Betikoak, ez gaina gozo gintzadek, leheneko oroitzapenak etortze zaizkiun zerbait. Bueno, mila esker Kimet, eta gu gurian jarraitu bihar dugu. Guantxe ingo du Rafa txokolate martxan jarri, eta nik bonboiak, adi lagunak. Bueno, lagunak, ingo jau bonboi berezitxo bat, bale? Gaur Rafa etorrek eta kore etorren hau, bale? Oso simple dia, oso errexak, eta da mus antzeko bat, esne gaina, esne kondentzatuakin eta gorringokin batitu, arrotu pixkat, beste alde batetik zuringo azukrekin eta vainilen esentziakin pixkat arrotu, biak naztu, eta ingo deuna da. Hemen jarri eta izostea. Eta ona, izostuta da honian, gero, pasako ditugu txokolate eta mantekatikan, eta garrapinatutatikan pasa, eta bonboi simple bat ingo dugu, bale? Eta zu txokolate, nola prestatu dira zu txokolate? Bueno, hasiko naiz, uda eta esne, naztu, jarriko dugu zuetan, eta, venga. Ura eta esnia, eta gero, hemen kita haure zu prestatzen dezu, ezta? Hemen dakat, kakaoa, azukrea eta maizenak. Horrekin ditzu, hemen peror baten, naztu. Naztu, hori pixkat orduan, harto irina balin baka, otzian naztu biharko zu, eta krema pastelera atiteko moguan bezala. Berdinak ingo. Vale, eta hemen, paketortan dago, 100 gramo, hori da, 2 litro entzako. Vale. 100 gramo, 2 litroko, osea, litro, eta pakete osua. Hoxe da. Vale. Ondo, hemen txingoetena da nik esne gaina arrotu. Bueno, eta hemen ikusten zuen bezala, esne gaina botakoet, hemen botakoet gorringo bat, bestian zuringoa, azukrekin esan dugun bezala. Zoze bihar dezu, Rafa? Gero mingaina bat, baina momentu ez. Vale. Ondo, hemen botakoet gorringoa, eta hartukoet nik ere bai mingaina bat niretzako, eta bestia zuretzako. Eta hori nahiko mingaina bat gaula guk, Bai. Bueno, hemen txobotako deu, eta arrotzen junguna. Izan bat alde batetik, bestia bestetik, naztu, eta aurrea. Bueno, Rafa, eta horrek ardituzun tasa berezi horiek, ze gauza politak. Bai, ez que, holako bajile die, hori hemengo Euskal Herriko da, holako hojikarak,
mengo txolat hartzeko. Jikarak. Jikara, bai. Jikara ditzen da, oso pixua. Euskara kikara. Hone trampa daka, hone haino daka. Ez? Honekin hori zegoen bero mantentzeko igual edo. Eta katzu, bida. Honen azpian, zauzkan, orko zuloa. Eta zaldi, iparralde natzen du, mentxolatea, eta gero menatzean botaltu tentxoa. Olioa ez, tentxo bat, koñatak, tentxo botatzeko. Tentxoa berua dago, urrun hartzen du txokolate, tentxoa. Eta oitura hiek zeba galdu. Hoi Euskal Herrien. Hau dira, izena du manzerinak. Nola? La manzerina. Dira, el virrey de Minceras, Perulen, eta neskai bati ero izan txokolate guzia gona gainean. Atera du platillo bat, altio batekin, eta barruan sartzen da jikara. Eta horren moitzen baduzu, ez dira txokolate katillo eroitzen. Eta gero honek oso politia da, hau frantzisa da. Honek ditzen dut, taza mostatxera. Mostatxeretako denean, ja ez ekintzeko. Hori erabiliko, ez da? Eta zuge bai, Nik laizterre bai. Noiz benga mostu idea, baina bai, ze kurioso taza mostatxera, ikusi mediat hori. Ze berezia, bilak. Eta hau nun, hemen Euskal Herrian bai hartu izan dia horrela? Hemen ez dago, Gipuzkoan, baina iparralde bai. Paseo Bayona denda bat, ditzen dut la taza mostatxera, txokolateria oso politiak, eta... Ze berezi, ze gauza hona, Eta hau gauza guztiak, nondik gana dituzu, nun, zuk ezagutu dituzu horiek erabiltzen? Zure etxean da erabilidia? Ez, etxean erabili, horko mostatxerak ez, biatu de Frantzian, badaki pixkat historia, libure irakurtzen, eta horako gauza ikasten. Han ikusi eta Frantzian erosi dut. Vale, ona. Bueno, ez que zuk, zenbat ibilizean, zuk etxian ikasi zu gozo gintza gana, zure, zenbagarren benaula handia zehazu? Ni naiz hirugarrena, baina ja zemean nago gurekin laugarrena martxan. Baina gauza nire aitzona hartu zuen ja beste eta zerpaso, eta etzea solarrak, 1600 azizan. Benetan, banekin historia zen eukatela, baina 1600, Ai, ama, igual Venezuela eta dana, jutezian txokolate bila zure denotuak, Ai, ama. Eta bolatuekin bado beste historia politea, 1856 pasado Alejandro Dumas, Tolosatikan. Eta hartu du txokolatea eta bolatuekin. Eta esan dio, solagarria, Tolosako txokolatea, eta el agua turbia, hala ditzen dira. El agua turbia, beak esan zuen. Primeran. Ona. Bueno, eta geho zure bai, zu etxian asko ikasi zu, baina zenba formatu zeare, zenba lekutan ibilizeare bai, gozo gintza ikasten. Suerte daukan, jun naiz, netzako gari baten zan munduko 3 hobenak. Aurna, ibili nahitzen, Antonio Escribá, Cristian eta Joan Escribá. Aita, ni badakizu Escriban lanian egon itanean, aitona antzion guendikan. Eta dakat, opari bat beak indakua, arrautza bat, beak margotutakua, euskuz monakuak, eta hartxe dakate urre bat bezala gordeta etxian. Bale, zein gehiokin esan dezu? Hoi horrenekoa. Gero handikan, Paris, ibilintzen, la Maison de Chocolat. Robert Linsen. Oike hoi euskalduna zan, hemengo baionakoa. Hau zan etnologo de Chocolate Balrona, kabaiotan zan munduko txokolate honenak, la Maison de Chocolat. Eta gero bukatu den Paco Torrelakakin. Bale, ze hiru maizu, Ze maizu. Eta kontaktu hori danak, zure aitak bialtez izun leku horietara, o nola lortze zenitun? Horniko, Antonio Escribá, Vives, Baixak, olako generazio zan, edade berdina, aita lagunan. Eta gero, Robert Linsen, nik ezautzen dut, Parisen, eta ja Paco Torrelaka oso zaguna da hemen, eta aita eta denak. Vale. Bueno, hemen, ni hain naiz hemen botatzen eta muntatzen, jope, ja, esku hau nekatu zait, beste aldatu berrez. Bueno, ze musuaz horrekin. Hori guain inberda garrantzitsua, behizka berotu ezu, ez da? Bai, berutzen dira. Erdi pixka botakero, naztu ezun lekura, eta gero berriro, ez da? Dala, oidek, Eta gero hortu azte oso importantedek, Osea, ez du balio berotzea bakarri, imerdu hortu. Bai. Bueno, eta zu, Rafa, ere bai, guain badaki laizter zua zela txokolate kata berezi batea, nola berizten da jendeak jakiteko txokolate on batetik, txokolate zain on batea? Bueno, holako txokolate batean errezea da. Zergatik, igual badode txokolate oso lodia, baina oso gozoa. Txokolate ez da izan behar da, ez da oso lodi, eta gozoa ez da. Ez duen palagatu dira, ez da? Honi bakarri dakat 3 gauza. Azukrea, kakao eta irina. Eta botatzen badugu azukera asko, oso gozoa gelituko da. Botatzen badugu maizenak asko oso lodi.
baina importanten da gauza kakaoa. Ona gaina. Kakao asko bota, azukera justeo, eta maizena, que bai, 8% haulako. Bueno, Rafa, eta hainbeste txokolate artean hori, matza bezala da, ez da errexia aukeratzen, baina zein da kakaoik hobena? Zein da nundik etortzen dira kakao honenak? Oen arte, Euskalduna ebitilebegean Venezuelakoa eta Mexikotarra, sokonuzko. Eta leheno ditzen bakarrik kakao de Venezuela. Baina oen badakigu Venezuela dago, okumare, txuau, zurrelago, badaude mota pila. Mota asko, ez da? Eta beti kakao zonena handik handator. Vale. Gaur egun de, Haitin, beste leku askotan ebai hasi diaiten, Haitin oso txukunak etortzen dira, ez da? Baita ere, eta asiatikan. Asko dira, txokolate oso fina gozuak, beste gusto desberdinak, eta Afrikan ere badago danetikan. Baina Santo Tome eta Madagaskar oso kakao gozu egiten dute bai. Bikain, eta gaur egun ebai asko eramateana kupaxa, ez da? Kupax iten duena arduakin bezala, ez da? Guain ez da moda. Guain berriro bueltatu da, origeneta, ez da? Origenek, bakarrik. Lehen erradi bat egiten duen nazketa. Dana nazketak. Bai, adibidez hemen Euskal Herria hartzen du kakao venezuelatika. Baina nahi badute pixka merkeago, iten du, guaiakileko naztu. Vale. Baina, gozu bezala, Venezuela. Vale, orduan guain ikusten desunien naztuta hola, emateu merkian bila jundiala, ez da? Bai. Vale. Bai, nik adibidez, etxe asko daude honak hor, eta batzuk daude fermentazioak, adibidez platano nasalakin, laranja nasalakin, frutuekin iten duena, eta gero frutu hori euki gabe, ze zapore hartzen dituen, Asko. Ni irabazi premio batzuk, txokolate sagardoakin. Bai? Egiten du kakao venezuelako mazeratu, zapien bauka zagardo bat berezia bizigozo. Ia erraziko zagarra, zagarra gozoa, kakaoakin egiten mazeratu, gero lortu bizkat, eta gero hazin nintzen txokolate egiten. Eta txokolatea, zagarroen guztua. Zagarran sabori, ze gauza ona. Egia esan, txokolate gaina lehen hori bai beti ematezun, txokolate bi gauzakin nastia zehola, bai adibidez, lanean jakin, beti jandian azaloien lanean jakin, baina gaur egun, gazi jakin, danetikan sartzen zaio, frutu lehorrakin ze gauza ona dane, bai, Eta, zu jateko, ze jaten dezu, txokolate beltza, esneduna, txurilla, zenba porcentajeko txokolate gustatzen zaizu, Rafa? Nik gustatzen zaizu txokolate beltza. Nik gauero, esnekin hartzen du 60 gramu txokolate. 60 gramu. 60 gramu, Bai, talerdia baino gehiago. Talerdia baino gehiago, Bai, iten du platillo batean, txokolate gitantxo jarri, esne bota, mikroondan sartu, funditu, iten du horako honen bezala ganaz bat, eta ero esne hotzakin. Hoi, gauero. Ona. Olako sano duteko, gauza ona. Ikusi zu hemen sartu etela, pixkat, golpe batzuk eman dizkiotanak lauago jartzeko, eta hau ingo dugu izostu. Hau gero sartuko beste boltxo batzuan. Ingo dugu izostu, gero atera, eta esan dizutena txokolatetikan eta garrapinatutatikan pasatuko dugu. Oso simple da, Da mus bat izango basan bezala. Harriko dugu izosten, gogor jartzen dian, eta txokolate hori jakizton itxura hartzen, ez da? Bai, gutxi falta da. Hori gero irekin inbiar du beti, no? Bere harto irinak bere eragin egiteko, eta krematxo bat bezala gelditzeko. Vale? Hau kanpora, ez da? Bai, buen importante da, beti ondo naztu ez erretzeko, txokolate zaitu hartzen dugu... Bai, beti azpila azkarpeatzea, no? Bai, ala izatea. Bueno, eta hemen hau da bideratu da gau, hemen nik uste denbora pixkat egon bihar dela hor bueltaka loditzeko, bonboiak ostutzen dazkau, eta bitartian Bilbaino jungo geha, besteko oso baten bila, kasu honetan, gofriak, guazen bertara. Kaixo, Joseba, Ninaroa naiz eta Bilboko Alde Zaharrean gaude, jelati. Zatoz barrura eta erokutziko dizu zer egiten dugun gure izozkirendan. Diego, 2004 urtean, etorri zen Bilbora Erasmus bidai batean, eta hemen neska euskaldun bat ezagutu zuen, maitemindu ziren, eta bien artean lehenengo denda zabaldu zuten Santutxun. Maitasuna amaitu zen, baina Diego proiektuarekin jarraitu zuen, eta bere nenbari deitu zion, Jin hori laguntzera etortzeko. Eta bien artean jarraitu zuten Santutxuko dendarekin, eta gero 5 denda ditugu,
4 izozki denda eta bat dela pizzeria eta izozki denda. Gure berezitasuna zalantzarik gabe izozkiak dira. Gutxi gora bera 200 baino gehiago zapore ezberdin ditugu. Gure bezeroen gustuen arabera zapore ezberdinak egiten ditugu, osea kartara. Izozki ez gain, eskaintzen ditugu txokolate ezberdinak, krepak, gofreak, poloak, pizzas. Eta orain gure historioa kontatu ondoren, errezeta bat egingo dizuet, gofre bat probatuko dugu. Gozo-gozoa! Eta horretarako daukagu hemen gofrearen masa, janduja krema guk egindakoa, eta gero gainan ipiniko diogu izozki bolatxo bat. Gofrera zabalduko dugu eta hemen barruan jarriko dugu gofrearen masa. Eta gutxi gora bera, 2-3 minutu itxaron behar dugu gofrea egin arte. Janduja krema, gure obradorean marurin egiten duguna, eta bere osagaiak hauek dira. Urra 70% kakaoabak eta azukrea. Eta orain buelta emongo diogu, beste aldetik ondo egiteko. Nire ustez, gure izozki holan originalenak dira tortilla zaporea, antxoa zaporea, barraskilo zaporea, brokoli zaporea, eta filo bat. Normalean zapore hauek ostalaritzarako egiten ditugu. Nire izozki gustukoena zalantzarik gabe Nutella eta gurino pila. Hau eginda dago eta hemen ipintzen dugu. Eta gainan ipiniko diogu janduja krema. Adinen arabera, pertsonaren gustua aldatzen da. Adibidez, umeek gehien eskatzen dutena Oreo, Kinder, Nutella, Chips Ahoy, eta nagusiagoa adibidez Aitit eta Mama klasikoagoak dira. Adibidez, txokolate, turroia, vainilla, nata. Izozkiarekin bolatxo bat egingo dugu eta gofraren gainan jarriko dugu. Lehen gaiei dagokienez, bertako produktuak erabiltzen ditugu, kilometro zerokoak eta Euskal Herriko produktuak direla. Joseba, hemen daukazu gure gofrea, espero dut zure gustukoa izatea eta badakizu non gauden Bilboko Alde Zaharrean jelati-jelatin. Agur! Ai, ama, gofreare ze gauza hona dan, Rafa? Jode, eta horre latuak ingainean da, ai ama. Notatzea zeatik naizen gozogilea, gozua asko gustatzen zaitelako, eskerrik asko, pasatuko naiz hortik, egun baten hola merinda erbatitea, horrela jarraitu eta gurean jarraituko du, inberdeuna da, behitu, bonbona dazkau ozgailuan, barrukaldia, inberde garrapinatu martxan jarri, eta baitare, txokolate urtu, zemuzua zo, Rafa? Ondo, gutxi falta da, Gutxi falta da. Bale, ingotena da, boltxo hontan, igual, honek arrai forma dakanen baino hobeto ibiliko gea. Ingo, eta urtu, eta manteka. Erdia, badakizu zean manteka hau? Rafa, keharki daki. Jendia pentatuko igual txokolate txuria dala, ozerbait, eta hau da, manteka de kakao. Txokolatiak dazka bi gauza bat, kakaoa, eta bestia manteka. Eta hau da, koipia, eta hoi da amargua. Amargua labio, formazia saltzen die. Honek irite da, hoi da. Eta txokolate txuriak dakan kakao bakarra da manteka. Ez daka amargua bakarrik handaka, hau, kakaoa. Ta azukre asko eta esnia baita. Hemen txezartuko deu, urtutzen hasiko gea, beti esatik zuen bezala, txokolatek pixkanaka urtu berdia, golpek ematen, bestela erreiten dia. Rafa erakutsi zin nahi, Zue zeustera, Rafa? Gauza asko erakutsi nahi Rafak, Mutil zintzua eta bere obradoren eondana, bai, Rafa, goratzea altzea. Anola ateatze jantzeak, tolosako teilak atea eta pagetien sartzen da, Honek da punta itzen dago, Puntu hartu aldu. Bale, irekin du, guain irekite unean, itzaldu, pizka mantentzen dezu vuelta batzuk ematen, oia kanpora. Hori egin da dago, ezta? Bale, bikain. Hemen bai bi vuelta eman, traka, eta venga, beste 30 segundu. Eta txokolatea, lehen esan desun bezala, hainbeste urte ibilida hemen hueltaka, oso garrantzitsua zen, hemen diru asko ekarri du, dirua hemen... Dirua pilo bat, eta ez bakarri txokolatea entzako eta jendetzako, industria entzako,
Zerati, hemenikago dijoa, barkua, egurrakin, arma, burnikin, ekatzen dugu, Riojatikan, hango gauzak, Katunia, dana, juten diak hemenika, barkua iztasuntzia, dana beteta. Baina handikan data hor, ez bakarrik kakaoa, hemen zego tabakalerak, hango ekatzen du tabakoak, ainila, lana, eta gauza pilo bat. Eta zeo, komerzio internazional bat, eta zaude, hainbeste txokolate ekarri, ez dakit, Oan ez dakiko gogoratzen datua, baina kalkulatu edo, bederatzi milioi tableta egiten du, txokolaten ekarri. Urtero? Bai, Urtero ez, berroita mar urtekin. Bale. Segun txokolate zenbat kakao piloa ekarri zuten handikan. Eta kakao hori dana, hemen beti etortzezan asila, eta gero hemen ere initezan, nola egiten dozan? Hemen elkatzen duen kakao aba. Aba, barrukua. Eta fermentazioak eta dana hemen iten zian leno? Ez, ezin da. Imerdu, zuaitzatekan frutua, bazorka, maraka, nola de maraka, kubako maraka, hoi zan, kakao frutuak. Eta barruan dijoak kakao alea. Hoi imerdu, atera, fermentatu, lortu biskat, eta gero sakoa sartu. Hoi munduan banatu, eta jatzen denean itxea, orduan... Birrindu pastain eta goxatu, no? Tostatu aurrena. Prozeso oso importantea. Bai, oso berdinak. Iberdu, tostatu ondo, eta gero hasi jatxokatekin. Bikain, eta zuk ezautu ezu zure txian prozesu edanak iten? Ez. Justo ni jai nintzen, 1989, goen dagati 20 urte, eta demo hortan utzi ja eta txokolate egiten. Bale. Baina goen arte, edadien hortan, justo... Eta hemen Donostien da zen enpresa potentiak zeuden, ez da? Donostien bat zeo, txokolatero tabena baino gehiago. Bai? Txokolatea, bai. Gozaltzeko ez dago kaferik, txokolate hartzen du. Txokolate hartzen zuen jendiak. Pasadat, inglesa bat, Donostitik, idatzi dio liburuan. Donostiarrak ez dira etxetik atera, txokolate hartu gabe. Beti hartzen zuen txokolaten bat, Gauen kafia izango bazan bezala, no? Esate bateako. Ona. Bueno, eta hori ze urtetan nahi geha hitzeiten? Noiz azizan txokolate egin... Noizan garai hori hain garrantzitsua zala hemen txokolatia? Zan, la denga kompainia Gipuzkoa de Caracas, hori sortu zan, 1700 eta 38. 1700 Vale. Eta gero, handikan ja, karri izan digune, no? Osea, hainbeste kakao egoneak karri. Eta gero ja, 1800 eta 40 aldia hemen gehiak galtzen, Europa ja gero azitzen, eta 1900 galdu du, era Gerra Zibilen ondoren, kakao ezin da kapotikar karri, bakentzio, kakao de la Guinea Española, de Fernando Po, de Guinea Ecuatorial. Ordu asko galdu zan ordu txokolatero, hemen. Bai, Zerati bakarrik kakao, hoi bakarrik zon. Vale. Bueno, bagoaz, botako jote hemen ja hasi ala dantzan gure karamelua, garrapinatua bota, eta hori bai inbierdale bai, moitu eta moitu, Txokolaterua leno berso fortekin ibiliko zian, ez da? Bai. Bai makina asko askau laguntzeko eta hola, baina garai baten, ni pentsatzen dut, indartxoak ongo ziala. Nik uste illa lan guztitan leno egurra eman biertzala guen baino gehiago, ez da? Garai baten, bai. Garai baten, baratza bat ezekanak ere bai, edo arkina sanak, edo zeinek danak egurrian, ez da? Eta azukera pentzak zakua zan 60 kilokoak. 60 kilokoak. Bueno, 20 kilokoak. 25, bai. Garrapinatu hemen momentu baten hasten da hola, eta momentu baten hasten da soltatzen. Eta orduan eman bertzaio egurra, eta gero hasi behar da karamelizatzen. Baita ere egurra eman bertzaio, eta gero derrepente, ja, bota berda maigainea, edo ikusiko zu, guain betu, nola di joan. Eta guen dago puntu bat, hasten dana soltatzen, eta betu nola grano guztiek soltau iten dian karamelokin. Baina, karamelo hau dago gordina, eta guen hasi behar da karamelizatzen. Venga, eta guen ez da gelditu behar. Hor nola zuaz horrekin, ja, teatzeko moguan, Rafa? Hone bokatu da, bai. Vale. Ateako zu bolea, vale, osondo. Bueno, Rafa, zuri beti gustatzen zaizula nobeda de berri jakiten, eta beti gozo dendan gauza berri jakiten, aurten ze nobeda de ateituzu, ze turroi berri, edo... Hortaz nago, a ver, aurten nahi dut, aterat el bintu bar. Nola, el? Bintu bar dira, berrio moda bat, nola, galagardoa artesanoak, hoi hartu nazua, hoi madatu berrio txokolate artesanoa. Horrek deitzen dugu, bintu bar, da inglesa hitza, delaba, azitik, txokolatera. Eta hortaz nago, ekarri bihar nijoa italiara, erosingo den makina bat, ekarriko den nena itxera. Italiara zuaz, horren bila,
orduan, erosin nahi behar makina bat, eta ziko nahi berriro garia tozatzea, txikitzea, eta desde el momento hasiera, txokolate guztia etxean egin. Ona, hasieratik bukaraino, ezta? Produktua ondo ikusi zer da, da ezagutzen, ezta? Ona. Eta importante da, dondikan dator, ze etxea, ze baserritarrak, eta guain, tabletak askotan jartzen die, los códigos de baserri horako, ze lekutan, ze munduan lekua, ja, oida, moda, badatu, ja hemen dago. Eta ni uste moda baino gehiago dala, azkenian hainbeste liau digu janari jakin, eta hainbeste triskantza egon dia, eta hainbeste gauza sartu ditu ez dianak, ez da? Azken izatezu, venga, ni kontrolatuko jatana, eta ni basekia zer da hemen. Eta ni bintzan ere bezeroei ematen diot, ni nahi detena, ez da? Eta gauza importante da, ordaindu. Gu produktorea, gehiago ordeitzen dugu, orduan nik eskatzen dugu, kakabalea hobe. Claro. Prozeso guztien. Eta txokolate hori ze izango, puru azalduko zu, edo erabiliko zure bai bonbonak iteko, edo gauza elaborazio desberdinak iteko? Guain modan dago, txokolate guztiak atzen dugu lekut berdinetikan, Peru, de Venezuela, baino, guain importantena da, bere lekutik, adibidez gu, hemen Euskal Herria, nire txokolate zagardoakin. Irlandezek indugu guxikin. Beste indugu beste goxak. Bere nortasuna sartu, ez da? Ja, holako txokolatea lokalak. Ona, eta egi gordun zer sartu berdiok, zahardua sartu beko jo pixa, ez da, zaharra. Zahardua, beste nahi du, arri-latzakin ez nea, holako ez behiaren ez nea, eta holako hemengo gauzak, pentsatu. Artista hutzak, Rafa, artista hutzaiz. Bueno, hemen ikusezu, eta guain, pixkat ostutzen, nik ematen dizkio guain hemen, nola pegatu iten dian, da bolitak iten dian, hemen guain ostu arte pixka golpe bat eman hemen golpetxo bat eman, hueltak eman, eta guain hau atea orduko egoten dia bigun xamarrak, baina gero ja seguituan ostutzen dianean kurruskari gelditzen dia. Baitu, Ona, indiu garrapinatua. Vale, listo. Eta hau jende esatu, ze peote, hau inberrizatea, ura jarri, berriro zuan jarri, irekin bat eman, eta dana ondo juten da. Bueno, hemen listo, hau listo, bonbona pasatzeko garrapinatuak listo dakau, inbiar deuna txokolatia bai puntuan jarri, haber zemuz da hau, ni usten dut, botaizko guen pepita batzuk, eta hor bere puntxu harrabatuko, ozera, pepita horiekin godurena temperatura jetxi, eta pixkak gogortu txokolatia. Hauek bai, barroa. Eta beste gabe, nik usten deia junberria platerara atzen. Nik inmen ingoitut pare ba bonboi ikusteko, bestela gaur egunek harrapatuko igu. Eta zuk hemen, nabazu ja bolatua jarri, txokolate zerbitu. Eta bi basoa, hor zartzeko. Bueno, bagiztak, eharrateko jauna gaurkoare bai. Ni dazkat bonbonak hemen ateitutela ja moldetikan prestauta, Hemen txedazkat, ateako itut. Oso ondo. Dazkat hementxe prestatuta, eta bagoaz. Pare bat ingoitugu, zeatikan, hauek epela daude. Eta komeniko zan, oi hotza eotia, dana ondo peauta diteko. Baina guantxe gu bideo jateko ondo, no? Rafa? Nire urbasoa eta utxariak. Bikain, urbasoen bat. Zer nahi hauzu hau edo hau? Bakoitzantzako bat? Hau, ondi bai. Hau, iko hartu ekena, ana ekena, eta goiaratxo bat hemen. Vale, perfecto. Nahiko? Vale, eta ura. Ura hementxe. Vale, nik hau bukatukoet. Bueno, pare bat ingoitute, jendek ikusteko, ze simple dian, hartzen dugu horrela xe, albotikan pintxatzen dugu, esparzatzen dugu txokolatetikan, a ber, iapala. Gero hementxe jarri, bota honea, horrela zanpatu, eta krokante, krokante, zatetan bezala. Horrela xe, betu. Eta barruan mus bat bezala bigun-bigunak galdetuko dira. Beste bat ingoet. Zu bota ura, prestatu, bani joa jatea guantxe, Venga, zure botatzen, ikusi nola funditzen da, udan. Iepa, oso ama. Beste bat. Beitu, eharra hori, Mira. Alejandro Duma esan du bezala, ese agua turbia. Zer goxua. Bat. Txokolateak bai. Hore, beti dana izolbatzea, baina hor gelditzea pusketatxo batzu zuringo pusketak bezala izango basean bezala, ez da? Hola? Hori iretzako prestatu, Ze ona. Bueno, hau mentxekeo jarraituko dugu bukatzen. Gaur egun badator eta hemen presteuki berdeuta. Bueno,
alde bat txokolatea, zutako jikara bat. Vale. Olatuen. Haute kago, hau plazerra. Bota txintxina. Rafa, ore handi bat, hemen izatia. Ore handi bat, ibezelako txokolatero golako liburu gitia. Eta gu bezalako gaztek ikastea. Bueno, lagunak, hemen txe. Honein, bota, iri, iepa, golagu. Eta gola txokolatea. Eta gola txokolatea. Aio, pelaio.